Erekin gaude, Kuia kafetegiko jabetako bat. Beti izan da Leiren ilusioa, juntatzea bai janaria eta bai pertsona. Eta nik egia esan alde batean egoen, eta hasieran lagunduko dizut, eta azkenen hainbeste gustatzen zitzaidan, barru arte, alsako. Azkenean Kuia dago etxea. Guk ez kekagun diru asko Kuia irekitzeko. Orduan hartu ditugu gure bizimodua eta pixkate gure sala eta etxeko mueble guztik eta honeak etxi ditugu. Guk etxean hartzen ditugun produktuak, guk etxean egiten dugun kaldari mota honeak ekarri dugu eta saiatzen gara izaten gurekiko koherentzia handiena. Egia esan ekintzaren alde ona niretzako izan da aukeratzea nola nahi dugun gauzak egin eta nola nahi dugun guk bizi. Egia da bai dagoela hor komertzio bat, badago ohitura batzuk eta bertan jolastu behar dugu. Langiro ona edukitzea ere horren ondorio bat ere dela. Langiro ona bai guretzako, bai lankideentzako eta bai etortzen den jendeentzako oso garrantzitsua da. Bizilagunekin loratzen esaldia etorri zen pixka beranduago, non azkenen konturatu ginen ez ginela ez Leire, ez Eki, ez gu, baizik eta zen pixkate herria eta gure bizilagunak. Herriarekin joten garala aurrera, ez? Ez dakagula hain itxita kontzeptua, ez gara gu, kolektibo bat, komunitate bat, azkenean pixkanaka saiatzen gara lurra eta pixkate jartzen erdian eta horren artean gu bizitzen. Leku txiki bat irekitzea eta solidoa izatea ez da erraza, baina hala ere gure erronka handiena izan da herriantzako izatea. Zergatik gu ginen bi gazte eta nahi genuen aiton amonak, amatxok, aitatxok eta denak etortzea. Orduan saiatu gara pixkat irekitzea publikoa, irekitzea begia eta ekartzea kontzeptu berriak non batzutan daudela oso linkatutak jende gazteari, pixkat egunerotasunari ekartzea. Ostalaritzan hasi nahi duten beste gazteei, ze esango zenien? Nun nahi duten bereiek lan egin, eta nola nahi duten lan egin. Izan behar dela bide bat luzea, zerbait funtzionatzea mendikan biharrea eta horren urtean ez, eta zer eskintzen dizun herriari. Definitu ostalaritza hitz batean. Herriko ohiturak.